Nire izena da Roberto Uribe-Etxeberria eta naiz Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoko ikerketa eta transferentzia arduraduna. Nola izateko privilegiatu gara, Goi Eskola Politeknikoa bere hasieratik oso gertu egon da industriatik. Ordan guk adibidez gure ikerketa basikoen ere beti dauka orientazio bat. Guk ez dugu ikerketa basiko egiten, ez badugu ikusten euskal gizartean edo euskal industrian aplikazio bat ez balen badauka. Orduan, gure tesi doktoralak eta ikerketa basikoen ere beti ere orientazio horrekin egiten dugu eta askotan gainera enpresaren parte hartzearekin. Transferentzia gure ADN-ean dagoen zerbait da eta orduan sortzen dugun ezagutza hori transferitzeko enpresarekin gertutasun hori asko bultzatzen dugu. Eta nola izateko, suerte hori daukagu gaur egun. Garela nahiko ingeniaritza fakultatea dela enpresa eta gizartetik oso gertu dagoen unibertsitate bat. Ikerketa proiektu asko dauzkagu, taldea handia da, guztira 21 pertsona gaude lanean, eta proiektu batzuk segurtasuneko bat direnak, anomalia detekzioa bilatzen dute, hau da, imaginatu sare batetan, komunikazio sare batetan, hor nonbait portaera normala zein dan ikusi, eta hortik kanpora ateratzen denean, pentsatu eraso bat izan daitekena. Gero beste anbito askotan egiten dugu lan, adibidez industrian gehien bat eta fabrikazioan asko, produkzio mailan eta fabrikazio mailan produktuetan egiten diren akatsak ikusteko eta zehazteko eta esplikatzeko, esplikabilitatea ere puntu importante bada gure taldean eta hori ikerketa basikotik ere realizatzen ari gara. Baita ere, ikerketa talde askorekin egiten dugu lan, lehen Roberto esan duen bezala, bai elektronikoekin, sare elektrikoak optimizatzen eta hortan laguntzen, baina asko ere bai mekanikoekin, bai produkzio sistemak hobetzen, edo analizatzen, edo optimizatzen, eta gehien bat hortik mugitzen gara. Adimen artifizialak laguntza bat emango digu, askotan, segurazki guk gure buruan dauzkagun jarrera edo gauzak ikusteko modu bat gu esperientziarekin hartu duguna, azkenean makina batek guk adibide asko ematen dizkiogu eta denbora oso gutxian jakintza hori hartzen du. Azkenean berdina egitea litzateke, baina konputazioan denbora asko azkarragoa batetan. Eta behin adimen hori hartuta edo modelo horiek ikasita, horiek aplikatzea ere arrestu egiten. Orduan erreminta bada, non lagunduko digu estadistika erabilita, detektatzen errezago faio bat dagoen edo ez, edo hau hobeto egin daitekeen, edo optimizatu daitekeen edo ez, azkenean bilaketa bada. Arazo bateri milaka soluzio bat daitezke, eta azkarrago aurkituko dugu zeintzu diren soluziorik hoberenak. Ekosistema moduan ikuste dut Euskal Herria nahiz da tamaina txikiko herrialde bat izan, eta globaltasunera begira oso txikia garen, dagokiguna baino indar gehiago eduki dezakegu. Azken finean hemen ia orain oso moduan dago, baina 1980-80-an hasita zeuden hemengo ikerketa zentroak, unibertsitateak lanean, pixkanaka gai horietan, badauzkagu rekorrido nahiko zabal bat, luze bat, eta gero, ikusten dugu unibertsitatea, zentro teknologikoak, baita berkak eta oso lan handia eta ona egiten dutela ere montan, egin behar da, pixka bat hori ondo koordinatu. Nik uste dut baik hortara etorriko litzakela, eta enpresekin elkarlana ere bultzatzeko, eta badaukagula zer esana Euskal Herrian eta baita Europa mailan ere ia arlo honetan.